Aba, ea, hau, zuzenerdien eta tarteen bigarren partea da. Lehenengoko ez baduzu ikusi, hor daukazue, asko sobetu ulertzeko horrela, bi bideotan, azalduko dut guztia. Tarteetan ikusi daitekeen guztia. Bideoetan azalduko dut miniaturan ikusi duzuena. Xek balio absolutua duenean bardin zenbaki bat, edo handiago txikiago zenbaki bat. 3 adibide jarriko ditut, gero eta zailagoak izango direnak. Ikusi ditzagun, ala. Errezenetik hasiko naiz. Zer da hau? Hauek dira balio absolutuak. Zer esan nahi du horrek? Xek bi balio dituela. +3 eta -3. Adi egon, zedako ariketa guztiak bardin egingo ditut. Arau bat jarraituz. Orduan, ariketa hauek ekin beti honela. Hemen dagoena jarri. X. Gero, eskerrean eta eskuman, ikurra, bardin. Eskuman. Gehiru, eskerrean, keniru. Orain ikusiko dugu beto beste adibide batzuetan, lasai. Zer esan nahi du honek? Xek dituela bi emaitz. Ez da tarte bat, ez da -3tik 3, da emaitza. Orduan, zelan irudikatzen dut hau zuzen batean. Etenak dituen zuzen bat marraztu, eta puntoak jarri. -3 eta 3. Ikusten duzu, ezta? Puntoak jarri ditut. Ez dut egin marra zuzen bat mosketa barik. Zergaitik, horrela tarte bat irudikatzen nagoelako, eta ez dut tartea nahi, puntu zehatzak nahi ditut, horregaitik dut bardinketak. Zelan jarriko nuke hau tarte moduan? Zer esan dut orain? Ez dala tartea, beraz, ezin da horrela egin, bukatu da ariketa. Venga, zaiako bat. X gehi bi bardin 3. Jarraitu esan dudan araua, erdikoa jarri, eskerren eta eskumak bardin ikurrak, eta -3 +3. Imaginatu hau dala lehenengo mailako ekuazioa. Eskumarantz eta lehenengo mailako ekuazioa eskerrerantz. Zer egingo genuke? Bi despejatu, nola eskerrera despejatu eta eskumara despejatu. +b nola despejatzen da? -b, ez da? Despejatu X eta -b. Orain kalkulatu, -5X eta puntuak jarri eta listo. Etena da, berdinketak daudelako. Uste dut hemen esan dudala eskerrera -b eta eskumara +b, ez. Plus ikurra badago, aldatu egin behar du, eskerrera minus eta eskumara minus. Orain ikusiko ditugu beste adibide bi, venga, zailagoak izango dira. Ikusten duzue, ariketa berdina da, baina hemen ez dago bardin behar. Hor dago, ikurra handiago edo txikiago, nola egingo dugu, jarraitu araua, eta ikurra eskuman eta eskerrean. -3 +3. Eta bukatu da, orain hau bada tarte bat. Doana -3tik 3. Tarte bata, ez da berdinketa bat, beraz, tartea irudikatuko dugu. Ez da lez berdinketa, borobiak irekita. Hau hobeto salduta dago tarteen eta zuzenerdien lehenengoko bideoan, baina ez da pasaten ezer, errepasatu egingo dugu. Tarte moduan jarri, -3 3 kakoekin, eta honela, betiko ikurra jartzen dugu hemen, esaten dut betiko ikurra lehenengo bideoan esaldu dalako, baina hau beti jartzen da, eta -3 da X baino txikiagoa eta 3 da X baino handiagoa. Errespetatu ikurrak. Esan dudanez, argiago geratu dadin, ikusi lehenengoko bideoa, eta listo. Zailago, X ken bost, handiago edo bardin, bi. Esan duguna. X ken bost erdian jarri, eta ikurrak eskuman eta eskerrean. -b +b, eta despejatu bost, eskerrerantz eta eskumaran. -bost zelan despejaten daba, +5 eskerrera, +5 eskumara. Kalkulatzen dugu, 3 zazpi, sarratuta bardinketa dalako, eta listo. Horrela amaituko litzateke. Badakit oso harin azaldu dudala hau, eta ganera, hori kortxeteen adibidea ez dut oso ondo azaldu, zergaitik lehenengoko partean duzuelako. Ikusi hori, eta gero hau asko hobeto da biak ikustea, eta horrela den errepasatzea, hau bakarrik ikustea, eta esan, eske hori ez duzu ondo azaldu hor. Jasai, beste bideoan dago. Orain, ikusi ditugun ariketak oso errazak dira. Oso errazak, baina sartu daitezke azterketan. Eta horregaitik daude hor. Gauza da, maizua edo andereñoa harrapatzera badoa, askoz zailagoak jarriko ditu. Zeintzuk? Hauek. Venga, goazen ariketak ikustera. Hauek dira ariketa zailenak, ikusten duzue, ez da, keniru, zatibi, bueno. Venga, goazen. Jarraitu orain arte ikusi dugun araua. Hau jarri erdian, ikurra eskerrean, ikurra eskuman, +4, -4. Orain, imaginatu hau lehenengo maileko ekuazio bat dela. Zer egingo genuke lehenengo? Zati bi despejatu edo -3. -3, ez da? Orduan, -3 eskerrera eta eskumara. Egin, kalkulatzen dugu, ez da? 3 ken lau, -1, lau gehi 3, zazpi.
nola despejatuko dugu bi hori? Zatitzen dago, ezta? Biderkatzen, biderkatzen. Bi bider minus bat, minus bi, bi bider zazpi, 14. Da listo, orain, tarte moduan jarri, minus bitik 14era, jartzen dugu honela, eta modu konplexuagoan. Badakizu hau egiten, ezta? Hau da, ariketa zaila. Da zailena? Ez, zailena hau izango da. Venga. Zer gertatzen hemen? X-ek negatiboa dauka, ezta? Orain ikusiko dugu nola egiten den hori. Lehenengo, betiko lez, hau erdian, ikurra eskerra eta eskuman, plus minus bi. Orain, bat despejatuko dugu eskerrera, eta eskumara nola plus bat moduan. Eta, egingo dut jarraian. Minus bat eskerrera, plus bat, kenbi, minus bat eskumara, plus bat, bi gehi bat, iru. Letra hau da, hobeto ez erakutsi, ezta? Orain, zer gertatzen hemen, X-ek du ikur negatiboa. Zer egiten dugu lehenengoko mailako ekuazio batek ikur negatiboa badu? Nik badaukat X bardin minus X bardin iru, despejatzen dut eta gelituko litzaidake X bardin minus iru, ezta? Ikurra beste aldera doa. Badaukagu minus X bardin minus iru, X bardin iru. Ikurra aldatu egiten da. Eta hemen gauza bera egingo dugu. Ikur horrek aldatuko ditu eskerreko eta eskumako ikurra. Beraz, eskerrean gelditzen da plus bat, eskuman geratzen da minus iru, eta erdian X. Baina, eta hemen dago klabea, ikur hauek alrebez jarriko dira. Hau izango banu, honela geratuko litzateke. Ikurra aldatu eta honi buelta eman. Eta listo. Hori da, agertu daitekeen zailena. Hemen agertu daiteke hau zati bi, gero dena biderriru. Kontua da despejatzea eta ikurrak errespetatzea. Listo, hemen tartea irudikatu. Honela eta modu konplexuan. Badakizu hau egiten, venga. Eta hori da tarteetatik irakasteko nuen guztia. Egon oso adi ikurretan, kakoetan, kortxeteetan, ikurra bada honela edo bada honela eta bardin batekin. Egon adi, bale? Fijatu ondo, jarraitu ikasi ditugun arauak eta ez duzu inolako arazorik izango. Zailena izan daiteke orain ikusi dugun, ezta? Negatiboa aldatzen bada lekuz, aldatzen du ikurra, ezta? Positibotik negatibora eta negatibotik positibora, eta erdiko handiago edo txikiagoa den ikurra ere buelta ematen dio. Listo, hori da zailena. Gero, fijatu hori gertatzen denean, ikusi dugu, ezta? Minus iru eta bat geratu dira alrebez, bat eskuman eta beste eskerra. Baina, erabili burua, ezta? Minus iru da bat baino txikiagoa, jarri minus iru lehenengo eta bat gero. Ez da zaila. Benetan, dudak izan badituzu, begiratu berriro ere lehenengo bideoa, eta honekin nik uste dut ahal izango duzuela gainditu. Eskerrik asko bideoa ikustearren eta hurrengo gaude.